Gipuzkoan bi suhiltzaile zerbitzu ditugu. Bata Foru Aldundiak daukan suhiltzaile zerbitzua eta bestea Donostiako udalak duena. 2018an onartu zen suhiltzaileen inguruko plan estrategikoan bateratze operatiboa bertan azaltzen zen neurri izar moduan. Honek ze esan nahi du? Bueno, bi suhiltzaile zerbitzuen arteko koordinazio eta batera lan bat aurrera eramatea. Kontua da, azkeneko 8 urte hauetan, ez dela bateratze operatibo hori gauzatu, eta ez dela ikusten gauzatzeko zantzurik. Bai ikusten dugu, hemen falta nadala EAJaren aldetik borondate politiko nabarmena. Borondate politiko faltaz ari garenean, ari gara esaten, bai Donostiako eta bai Gipuzkoako Foru Aldundiko suhiltzaile zerbitzuen buru, EAJ egon dela azkeneko 8 urte hauetan. Eta bi erakunde hauen arteko behar bezalako elkarrizketarik ez da ematen gai hau sakontzeko. Horregatik, asteazken honetan osoko bilkuran, Batzar Nagusietako osoko bilkuran, mozio bat aurkeztu dugu bateratze operatibo hau gauzatu dadin legegintzaldi hau amaitu aurretik.